Anaiz izua da, ikara da, eta mina. Ausartzen zara, kapa eta begi beltzak ditu. Anaizek gaztea dirudi. Ez da, Larein urte daramatza tokiz-toki, bilatzen, eizatzen, Larein urte desegiten, oihuak eragiten. Aurren jarritako guztiak txikitzeko prest dago, boterea du, kontrola zaitzake, zu, ni, edonor. Anaizek ausart bat behar du. Xabin albino zuri aukeratzen du izuaren pasabidean sartzeko. Zu urdinak txinpartaka, otxo basatien erasoa, zu erraldoiak etxai eta odol turruztak. Xabin ordea, ez da Anaizek espero duena. Ausartagoa da, eta desafiatu egingo du.